Gasteiz Argiak funtsezko lan bat betetzen du, eta lan hori da euskal komunitateari, euskal begiekin mundua eta bere ingurunea adirazi, interpretatu eta azaltzeko aukera. Guretzat Argiak ateak zabaltzen dituen medio bat da. Askotan Euskal Herrian edabide haundietan eta bar ez dago eraso eskubide zibil eta politikoen kontrako eraso horren benetako islarik, eta Argiarekin dakagun harremanaren bidez, ba, gure lana eskubide zibil eta politikoen aldekoa edo jasaten ditugun, mugimendu soziale jasaten ditugun erasoen aurrean, ba, beti daukagu tribuna bat, tribuna ireki bat, zentsurari gabekoa, eta gure salaketa edo gure aldarrikapena zabaltzeko aukera ematen duen bide bada, bai idatzian eta batez ere Euskarri digitalean.